Etorri. Bai. Zorionak ez oparegatik, baizik eta ekarri duzuenagatik. Eskerrik asko. Bietan, euskeraz eta erderaz egiten dugu. Eskutitz bat jaso genduen etxean eta ikusi genduen abestiak eta holako gauzak, etortzen zirela eta oso lagungarriak edo ze batzutan abestien hitzak erdi astuta daukazuz eta kontsultatzeko edo ikusteko ondo dau. Eta gero web horrian sartu nintzen eta oso erraza izan zen inkesta betetzea eta nire iritzia ematea importantea edo iruditu jatan eta horregatik egin da. Hori da, ze batzutan naiz eta abestiak, jakin zalantzak dituzu, hau zelan zan eta gogoratzeko edo ondo etorten da, hori beti, holako gauzak eukitea, eskura. Konsultak egiteko edo gehiago, jakiteko, ze batzutan nire kasuan nire familia euskaldune da eta txikitatik euskeraz egin dut, baina gero batzutan gauzak erdi astuta daukosuz edo hau zelan zan eta holako gauzak berriro ikusteko eta hori holako web horria edo liburuak edo holako gauzak beti etorten dira. Nire kasuan, ez hainbeste, baina bere kasuan bai, ze bere etxean, txikitan berak ez dago nik erderatitz egin du. Orduan oso lagungarria izan da bera. Eta niretzat zaila da hitz egitea, baina azkar hitz egitea. Lehen pentsa behar dut eta gero hitz egin. Orduan Bai, nire ustez oso lagungarria da. Ze batzutan, askotan esaten dabe, euskeraz egiteko eta ez daukazu materialik, edo segaz egingo dut. Eta honegaz, daukazu liburutxo bat, euskeraz egiteko ondo dago.